danoi esleitu egiten dira. Hartu beharrean, alfabetikoki eta digitalizikoari eman beharrean bata eta bia, izenbakia baldin badagozkio, oinarriak esaten dute egingo dela modu aleatorio batean. Oda, programatxo bat egin digute, eta emango diogu teklari eta programak berak zerrendatuko dituzu, egin dago eta meka zenbaki horiek modu aleatorio batean, bai? Denak naztuta. Orduan, hartuko dugu zerrenda hori, eta itxatxiko dugu gu alfabetikoki zerrendatuta ditugun eskatzaileekin. Eta batitu katuko zaio, ba, egun dago eta zazpi eta larriun da berroita marra. Izango da, demagun batek irrikula. Osa, que induzen baki jakartuko liak ere, eta behar jakin. Claro, claro. Ez da, bigarren zuzketa bat, ok, ez da, ato... No, zuz, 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 hau dira benetiko zerrendak, eta denako hau prestatuta zutabea. Kopurua bat dute, eta bestiak bi. Hori da, bi kasi jero dituzte. Orduan, itxasten dugunean, ez da batzuk iru. Jarraian daudenak tokatu bezaizkio, pues iru, iru jarraian aleatorioak, o bi jarraian, o bat, o bezean. Orduan, hor jartzen dugu zebatzen bat irar ditugu. Zerion da hori, tamaika. Hori da kupo orokorra, bai? Zerion gero ditugu beste kupo batzuk, eh? Kupo orokorra. Hau zazki ezari, hor daude. Aleatorioak. Lehendabizikoari, emako gainoke lehendabizikoa, bigarren daiko, hirugarren dagoa. Eta bati, hiru bati bada oskio, bai hiru jarraia emango dizkigu, baina aleatorio bat, bai? Selezionatu ditu guztiak, aleatu. Hau da, txarra.